Ez dakit. Ezin dut esan zeatik nion triste. Ez da zergati bat. Azkenin depresio baten egotea ez da zuk aukeratzezula sentsazio jo dago faktore bat eragiten dizuna triste egotea o sentsazioi. Zezkenen ni beti izango depresio bat ez da triste egotea edo haserre egotea. Depresio baten sentitzen zuna da mezkla bat. Mezkla bat sentsazio oso deseosoa, baina ez da tristura bat. Zerik esaten un, ojala triste egotea. Ojala. Eske triste egotea ez da hau. Da beste gauza bat. Nerabezaro hori nolabait lusatzen ari gara. Alde batetik haurtzarorantza, haurtzaroan geroz eta jarrera helduagoak ikusten dira zentzu batean, alor batzuetan, bereziki hor daude haurren sexualizazioa, bereziki neskatoen kasuan, baita ere sare sozialen erabilera, non geroz eta arinago hasten den, edo telebistaren dituzten erreferentea geroz eta nerabago den, orduan haurrak nolabait arinago hasten dira nerabe izaten, edo hori da, ematen du sentsazioa. Tiraka, haurtzarotik pentsatu behar dugu orduan ere gurasok askuntzan edo kriantzan zenolako aldaketak ematen ari izan ditugun azkenengo hamarkadetan, ez? Eta nola apurka umeek autonomia irabastearen prozesu horretan atzeratu izan ditugu, guk geuk, guraso moduan, ez? Horrek esan nahi du, bizitza etapa guztien atzerapen bat egon dela. Autonomia irabastearen eta zalantza, ezjakintasun, arazo, frustrazio horiei guztiei aurre egiteko gaitasun horiek nola ez dizkigun ematen, lehen ematen zizkiguten unean, nerabezarora heltzen dira ere gabezi horiekin, bai? Eta orduan, egia da nerabezaroaren etapa hori dirudiela luzatu egin dela edo atzeratu egin dela. Nerabezaroa da esan dugunez transizio fase hori. Baina guk uste dugu, edo orain arte sartu zaigu ideia badala, beraiek bakarrik banakakoak egin barra daukan transizio hori da. Eta ez, gizarte osoak lagundu behar dio nerabeari transizio hori egiten. Eta horrela erakutsiko dioguna da, bizitzako gatazkei nola erantzun behar dien.